Ana, ze leku polita daukasun hemen? Telarrekin, ehungailuekin, ehunak egiten dituzu. Bai. Ana, nola bukatzen du pertsona batek ehunak egiten? Nola hasi zeinen guzti honekin? Bueno, txikitatik ikusi nuen etxean. Nire ama bazeukan telar bat handia etxean. Baina ez da normalena hemen telar bat izatea etxean, ez da? Kontatu apur bat, nondi dator zuen historia? Nire amona suediatarra da. Suediarra da. Orduan, garai hartan, han normala zen ehungailuak edo telarrak eukitzea, ez da? Bai, nire amona ikasi zuen txikitatik eta nire ama ere bai. Eta nik txikia nintzenean ere bai, etxean ikusi nuen. Zuk berez arkitektura ikasi zenuen, ez da? Bai, ikasi nuen arkitektura eta unibertsitatea amaitu nuenean ez nuen nahi arkitektura munduan lan egitea. Eta pizkanaka hemen nago. Hasi nintzen lagunei eta familiei egindako gauzak saltzen. Poltsak eta bat? Bai. Eta gero irakasten hasi nintzen nire etxean. Pertsona bat, 2 pertsona eta batean 10 pertsona. Orduan, oportunitate hau ikusi nuen, espazioa montatzeko eta urte bat daramat. Eta jendea nola animatzen da? Venga, ehungintza egitera noa. Igual, terapia bezala edo, izan daiteke? Bai, nik uste dut pertsonak behar dugula eskuekin lan egitea. Lanean gaude denbora asko, ordenagailuarekin. Eta oso polita da ikustean nola dauden arro egin duenarekin. Nola da prozesua? Adibidez, hemen ikusten dugun olako poltsa bat egin arte? Lehenengo diseinu prozesu bat dago. Ariak aukeratu behar ditut. Ari naturalak erabiltzen ditut, kotoia, linoa, artilea. Gero, probak egiten ditut nahi dudan kalitatea lortzeko. Eta gero, ehungailua prestatu behar dut. Horretarako 2 pertsona behar dira. Bai, Bai, urdinbrea egin behar da. Urdinbrea da, hau, ari hauek, tentsioan dauden ariak. Gero, lizoetatik eta orrazitik pasada behar dira ari bakoitza. Eta gero ja, eguntzen da oiala. Eguntzen duzunean, telarratik kendu behar duzu oiala. Eta busti behar da, uzkurtzeko. Eta gero ja, patroia egin, eta hori guztia, eta josten dut boltsa, eta gero larrua ere lantzen dut. Telarra hauek asko aldatu dira? Lehendikona egiteko modua edo? Orain egiten dira telarrekin ere oialak, baina industrian. Industrialak, ez, masifikatuta eta asko. Eta lehendikona egiteko modua ez, baina zer aldatu da materialei dagokionez, edo diseinuari dagokionez? Ariak adibidez asko kostatzen zait aurkitzea material naturalak. Eta nondik lortzen dituzu adibidez? Suediatik, eta telarrak ere bai. Eta hemen ikusten ditugu ehungailu handia badaudela, baina ikasten etortzen direnentzako badauzkazu olako ehungailu txikitxo batzuk. Bai, hau adibidez, egurrezko telar bat da, eta egin alda etxean. Eta hauek dira zu sortzen dituzunak, etortzen diren guztientzatuna, ez da? Bueno, ez, bakoitza badauka bere telarra, batzuk hau egiten dute, baina beste batzuk beste motako telar. Ezberdinak daude, noski, nahi duzunaren arabera suposatzen dut, ez da? Hori da. Zenbat ordu behar dituzu olako pieza bat egiteko? Asko. Ordu asko. Ezin da jakin. Ezin da jakin, ez. Jakingo genu, igual ez genuen egingo. Eskerrik asko, Ana. Benetan polita zure proiektua eta horrela jarraitu.